korporazioa, Adunako Udal Korporazioa osatua geratzen da. Eta horrengo pausua izango da Adunako alkatea erabakitzea. Kandidato bakarra dagoenez, Josu izango da kandidatura bakarra, eta bozkatuko dugu Arienen banatutako maitxoetan. 7 boto Josuren alde, eta Adunako alkatea Josu izango da. Eskerrak eman herritar guztiei eta baita ere herritar udaltalde berriari badakizute, nik jarraitzen dutela eta beste udaltalde beste 6 berriak ditugula. Eta orain etapa berri bat, polita ilusioak indanak, herriaren alde lan egiteko. Ni postasunak egiten dit eta gore handi bada adunatar guztien ordezkari izatea beste urtetan, eta udaltalde guztiarentzako ere bai noski. Eta orduan, komentatzea guk gure lana 4 ildo nagusiren inguruan izango dela. Alde batetik erabakitzeko eskubidea bizitzako edo herriko arlo guztietan defendituko dugu, bai herritarrekin erabakitzeko eskubidea, bai pertsona bakoitzen erabakitzeko eskubidea, bai nazio bezala erabakitzeko eskubidea. Parte hartzea ere bai izango da gure lanaren zutabetako bat. Nahi dugu herritarrekin konpartitu udalean egiten diren gauzak eta hartzen diren erabakiak, eta horregatik ere bai prozesu parte hartzaileetan, herri batzarretan eta oinarrituko dugu ere bai hemendik aurrerako lana. Gero ere bai gardentasuna, udal gardena izaten jarraitu nahi dugu, eta horren arabera egiten diren ekintzak eta beti komunikatuko dira, eta baita ere udalaren funtzionamendu aurrekontu parte hartzaileekin eta hainbat gauzekin ere bai udalaren egoera ekonomikoa, bai udalaren egoera beste motatakoak herritarren eskura eta gardentasun guztiz egongo dira. Eta hori gardentasuna eta lan egiten jarraitu urte askotan egon gehan bezala, orain ere ildo hori jarraitu, eta beti ere herritarrak erabakien herrian eta egunerokotasunaren herrian egon da, aurrera egingo dugula. Así que eskerrik asko denei, eta beste urteetan ikusiko gara.